urrengo izlaria, Itziar Irazabal da, bera Euskal Filologian katedraduna da, urte luzez hizkuntzalaritza eta euskal ikasketak sailean ibilia, eta gaur egun orezko kolaboratzailea. Doktore titulua Genevako Unibertsitatean eskuratu zuen, psikolinguistika alorrean, eta bere ikerketa nagusi eta argitalpenei begiratuz gero, hainbat gai jorratu ditu. Haur elebidunen hizkuntza jabekuntza, euskararen azterketa diskurtsiboa eta irakaskuntza elebidun naiz laniztuna. Beti ere hizkuntza gutxitua barne hartzen dituna. Irakasle gonbidatua izan da Virginia Unibertsitatean, Université de Genève, Université de Montreal eta Kolonbiako Universidad del Atlántico. Besteak beste. Horrez gain, euskaltzain urkaslea izan da, eta gaur egun euskaltzain horrezkoa da webunaren arabera. Halaber, UPVHUko munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedra sortu zuenetariko bat da, eta batzorde teknikoren kidea, gaur egun ere. Zure da hitza, Itziar. Mila esker. Mila esker zuri eta hona etortzeko aukera eman didatenei. Igor Zabalari, ez dut ikusten, eta zuei, hemen zaudeten guztioi. Tira, nik aurreko hitzaldian egindan gaiari buruz ez dut hitz egingo, ez dakit. Horrek kezka handia sortzen dizkit, baina ez dakit. Nik batez ere azken urteetan UNESCO munduko hizkuntza ondarearen katedratik lanean ari geran eremu baten berri emango dut. Eta pixka bat helburua da ez hainbeste internazionalizazioa, naiz eta atzean hori ere badagoen, baizik hizkuntza aniztasunean hizkuntza gutxituek duten lekua nolabait garapen helbururen barruan sartzeko izan dezaketen indarrari buruz hitz egingo dut. Eta eremu hortan geldituko naiz pixka bat, Euskal Herrian batez ere eta munduan ere bai, baina zer den hizkuntza kooperazioa edo lankidetza edo kooperazio linguistikoa deitzen dugun horri buruz. Ez dakit zenbateraino lotzen den gaurko gaiarekin eta hemengo jendeari zenbateraino interesatzen zaion, baina hau izan zen pixka bat egin nuen tratua, nik hontan lan egin dut eta honi buruz esan dezaket zerbait, eta espero dut interesgarria izatea zuentzat. Eta azkenik baita ere guzti horrek hezkuntzan eta hezkuntzari buruz uste dut bai dagoela lotura gaurko gaiarekin. Hezkuntzak hizkuntza aniztasunean eta hizkuntza gutxituen mantentzean duen zentralitateaz geldituko naiz. Horretarako lehenengo 18. garapen iraunkorreko helburu horri buruz hitz egingo dut, horren aurrekariak eta nolabait horren garapena. Gero esan dudan bezala hizkuntza lankidetza edo kooperazio linguistikoa deitu dugun horren inguruan adibide bat aurkeztuko dut, eta azkenik hezkuntza alorrean horre guztiak duen eraginaz. Pentsatzen dut, ikur hauek ezaguna dituzuela, alde guztietan agertu dira, 2015 Nazio Batuek 2030 agenda edo agenda plazaratu zutenetik, eta hor ikusten duzute dagoela eskubialdean behian 18. helburua eta horretaz pixka bat hitz egingo dut. Horretarako kontuan izan behar da 18. helburu hori etzela batean sortu, baizik horrek badu atzetik datorren lan bat, sensibilizazio esperientzi bat, urte askotako ekimenak gurea bezala, baina batez ere munduan zehar ere bai. Eta hor, aipatu nahi nuke, nunbaitetik hastearren, ez hor hasten delako, 2000 urtean Nazio Batuek 1000 urteko garapen helburuak plazaratu zituzten momentuan. Ezagunak dira, 8 helburu garbi planteatu ziren, pobrezia gorriari aurre egitera, lehen hezkuntza gutxienez erdiestea, generoen arteko berdintasuna
aurren eriotza eta zapaltzea, hemen osasuna, biesari, osasuna lorrekoak eta gero ingurumena ere sartu zen eta nolabaiteko itunak lortzea. 2000 urteko helburu horietan etzen hizkuntz aniztasuna aipatzen, baina hor atzean zegoen kezka bat izanik, UNESCO berak Bangkoken 2010ean kongresu garrantzitsu bat egin zuen, horri ikusten duzuen helburuarekin. Zergatik du garrantzia hizkuntzak garapen helburuen lorpenean. Eta hor txosten oso garrantzitsu bat argitaratu zen, eta bertan guk asko ikasi dugu, bertatik ideia asko atera izan ditugu, hemen aipu bat dakar, pare bat, non agertzen den oso garbi, hizkuntza ez dela adornu bat, ez da moral kontu bat, hizkuntzak eta lekuan lekuko hizkuntzak garapen iturri edo garapen motor direla agertzen da edo adierazten da. Konbentzimendu osoa dugu hizkuntza kontuan hartzea 1000 urteko garapen helburuak lortzeko ezinbesteko baldintza dela. Hizkuntza integrazioaren giltzarria da, gizakien jardueraren gunea, gauza guzti horietaz euskaldunok askotan hitz egin izan dugu, ez da gure hizkuntzaren defentsan, baina beste batzuk ere, eta gu baino autoritate handiagoarekin agian, esan dituzte. Jendeak hizkuntza propioari ematen dion lehentasunezko lekua aitortzea zeinen garrantzitsua den, nolabaiteko garapenaren bila bagabiltza. Hizkuntza propioa erabiliz, garapenen benetako parte hartzea sustatu nahi da, interbentziozko emaitzak iraunkorrak izan daitezen. Hizkuntza ezinbestean tartekatu edo uztartu behar den zerbait bezala agertzen da. Eta hor esaten du, hori 2000 urtekoari buruz, 2010ean Bangkoken esaten zen, ez dela aipatzen, ez? Txirotasuna, murrizteko nazioarteko dokumentuetan dagar, baina horrek adierazten du gutxiengo etniko, linguistiko, indigenoen ez zaiela behar den arreta eskaintzen, bereziki euren garapen prozesuei dagokionez. Gauza askoz gehiago ere esan daitezke horren inguruan, baina hori bai izan zen nolabait giltzarri bat edo referentzi importante bat, gure artean hemen pixka bat hizkuntza aniztasuna eta hizkuntza gutxituen babesa garrantzitsua eta kontuan hartu beharreko garapen motor bezala planteatzeko. Eta hala, gure katedra, munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedra, UNESCO etxea, soziolinguistika klusterra eta Garabide. Garabide gobernuz kanpuko erakundea, ez dakit ezagutzen duzuten, Garabidek hori du bere zio eta helburu nagusi eta bakar, hau da, kooperazio linguistikoa edo hizkuntza lankidetza. Orduan, elkarrekin pentsatu genuen, importantea zela plazaratzea, adieraztea, ezinezkoa zela hizkuntza aniztasun hori, hizkuntza gutxituak genuen gure altxorraren arrotasunerako bakarrik zerbitzatzea, baizik hori garapenerako garrantzitsua zen zerbait zela. Eta orduan, pentsatu genuen garapenerako proiektu mordoa bideratzen da Euskal Herrian, bertako erakundeek babestuak, normalean gobernuz kanpuko erakundeek bideratzen dituzte, dela udaletxeak, dela diputazioak, eta bereziki gobernuan 2012an edo urte horietan sortu zen, garapen jasangarrirako agentzia deitzen dena, nondik diru dezente bideratzen den kooperazio edo lankidetza proiektuetan. Baina proiektu horietan guk ikusia geneukan, Nazio Batutako agendetan bezala,
hizkuntzak ez zirela apenas agertzen. Gosea zela, ura zela, eskolak zirela, ez dakit, ospitalak zirela, edozein formaziorako, proiektutarako diru eta ekimen oso interesgarria bideratzen ziren, baina euskaldunok izan arren horren atzean geunden eragileak joaten ginen munduan zehar, Mozambikera, eta Mozambiken hemen portugesez hitz egiten da, eta portugesez egiten da gauza. Edo joaten baginen Mauritianera, hemen frantsesez egiten da, eta frantsesez egiten da. Inoiz, edo etzen kontuan hartu ere egiten, joaten ginen lurralde horietan, ze hizkuntza ziren propioak, eurenak, lekuan lekukoak. Etzen kontuan hartzen. Etzen baliagarri bezala ikusten, horrek ez zuen esan nahi, ara joaten diren kooperante guztiak edo egiten dira proiektu guztiak bertako 4 hizkuntza edo 5 edo 10 hizkuntza horietara itzuli behar zirenik eta hizkuntza horiek ikasi behar zituztenik ez. Baina gutxienez jakin nora zijoazten eta hango kultur eta hizkuntza egoera zein zen. Horregatik gure proposamena zen lankidetza proiektuetan hizkuntz irizpidea txertatzeko proposamena. Ezin ginen jun munduan zehar espainola bagina bezala. Edo edozein elebakar hegemoniko hitz egiten duenak joaten diren bezala. Guk hemen hainbesteko balio ematen balin badiogu gure hizkuntzari nola joan gintezke munduan zehar, hango egoera ezagutu ere egin gabe. Orduan, puntu hori pentsatzen genuen oso importantea zela, eta horrekin bultzatu genuen baita ere hitzarmen bat, dago Pol Ortega, da lehendakaritzako garapen jasangarrirako agentziaren burua, eta urte hortan, 2015an, Patxi Jesus Bastarrika zegoen, hizkuntza politikarako sailburu orde bezala, eta bertan ere sensibilitate hau bazegoenez, hitzarmen bat egintzen, non esaten zen, nazioarteko kooperazioaren esparruan, kooperazio linguistikoa, txertatzea ekarriko du akordioak, hizkuntza aniztasuna eta garapen jasangarria sustatuz beti ere. Lotu hizkuntza aniztasuna nolabait, hizkuntza garapen jasangarri edo iraunkorrarekin. Hori, 18. helburu, baina aurretik landu eta aztertutako kontuen artean dator. Eta horrekin, askotan aipatu dut, zer da hizkuntza kooperazioa edo zertan datza. Azken batean, esatea hizkuntza gutxituak altxor badira, oso aberatsa zarete inbeste hizkuntza egiten dituzutelako, zuek bai, aberatsak zuek bai, baina zer egin diteke horrekin? Zer da? Alor hortan zer da egin dezakeguna nolabait? Herrialde edo eskualde edo erkidego edo komunitate horiek bere hizkuntza hori balioztatu eta hori indartu dezate. Politikak sustatzeko laguntza ematea edo holako zerbait ulertu daiteke, baina, klaro, sustapen edo laguntza hori ezin da parakaidaz batekin heltzen den batek egingo lukeen bezala egin. Bertakoen eskaerari erantzunez egin behar den zerbait da. Haien partaidetza egon behar du bitarteko, haien eskaera nolabait esateko. Elkartrukean egiten den zerbait da. Ez du balio asistentzia moduko ekintza batek. Orduan, hizkuntza lankidetzak badauka beste lankidetza guztietan ere jasangarria edo iraunkorra erantsi zaion bezala, hemen ere jasangarria eta iraunkorra izateko behar du komunitate beraren eskaera, implikazioa onartzea. Eta hau oso garrantzitsua dela uste dut. Ze gauza egin ditezke hizkuntza kooperazio hortan edo lankidetza hortan, imaginatu dezakezuen bezala, euskaldunok gure hizkuntzarekin egin ditugun gauza guzti horiek normalizazioari begira, harako ere baliagarri edo interesgarri bezala ikusten dira, eta hainbat
egitasmo edo ekimen egin dira, dela estandarizatze kontuetan, dela irakaskuntza programak egiterakoan, dela irakasleen formazioan, dela helduen alfabetatzean. Egia esan, etzen zailegia euskaldunontzat, 40 urteko atzerapenean altzeko gauzetan hasita orduan bai geunden gu ere, beraz ez geneukan, ez dakit, aleman batek leuken zailtasuna guretzako erreza zen pentsatzea, zer zen interesgarria momentu hortan, ez? Eta pixka bat hortik abiatu zen kontuak. Hori nola gauzatzen da? Ze bitarteko, ze ekimen zehatzen bitartez egiten da? Nik adibidetxo bat aurkeztuko dizuet, bai gure katedrak eta batez ere Garabidek, joan da 10 urtean lanean diharduguna. Hemen ikusten den hau, Kolonbiako Kaukako nasatarrak, nasaiubeak, zetik nasatar beste batzuk ere badaude, nasaiubeak erabiltzen duten eraikina da, hor egiten dituzte euren ritualak, euren bilerak, eta eskola berri batzuk, nolabait, ez dut esango gure eragin urtsez, baina bai gure irudia kontutan hartuta sortutakoak ere olako eraikinetan antolatzen dituzte. Pixka bat, horrek historia bat badu, 2011 urtean Garabidek antolatutako aditu ikastaroetara etorri ziren bi lagun Kaukatik, nasaiube iztunak zirenak, eta han dagoeneko zeo zer egiten ari zirenak, eta hemen aditu programan egon ostean, elkar trukea hasi zen. Aditu programa hauek, ez dakit ezagutzen dituzuen, batez ere Garabidek bideratzen ditu, eta ja, orain dela 10 astebete bukatu da azkenekoa, oso formazio sistema berezia eta nik uste nahiko interesgarria dela. Etortzen dira, kasu honetan eta hauek aurten egon direnak dira, uste dut 10 komunitate ezberdinetako hiztunak etorri dira. Batez ere, Hego Ameriketatik etortzen dira, dela Mexikotik, dela Nicaragua eta Kitzua, Maya, Ekuadorreko, Txileko Mapudungun edo Maputxeak, eta baita ere Kolonbiatik nasaiubetarrak. Afrika bat ere badago hemen, Ginea Berrikoa, eta aurten ez bada ere lan egiten da adibidez Tamazik hiztunekin, dela Maroko, dela Argeliakoak. Zuan, etortzen dira ona, eta hemen formazio egonaldi bat, 6 asteko egonaldi bat egiten dute, eta egonaldi hortan eskola teoriko batzuk nahi baduzute ematen zaizkie, soziolinguistikari buruz, hizkuntza estandarizazioaren prozesuei buruz, irakasle elebidunen formazioari buruz, baina aldi berean eta batez ere esango nuke egiten dutena da Euskal Herrian euskararen normalizazio lanetan oraindik ere aintzindari edo esanguratsua diren erakundeak bisitatuz, dela eskolak, batez ere haurtzaindegiak eta ikastolak non euskaraz irakasten den, naiz eta etxetik erdaldunak izan ume horiek, araba euskeraz edo horrelako festetan ere parte hartzen dute, edabideak ezagutzen dituzte, bertako irratia direla, egunkaria berria dela, euskaltzaindiara joaten dira, badira enpresak ere non euskarari lan berezia. Esan nahi dut, euskararen normalizazioa bideratzen ari diren zenbait erakundeetan bisita bereziak izaten dituzte ikusteko, teorian egin daiteken hori benetan nola egiten den. Orduan, horrelako esperientzia batetik zetozen bi lagun nasaiubetarroiek hasi ziren kontatu nahi nuen esperientzia hau. Bazekiten, kontziente ziren, euren hizkuntzaren egoera eskasa zela, 130 batek edo hitz egiten zuen, bazituzten eurek aukeratutako promotorea deitzen dituztenak, nolabait ere arduradunak
herriz herri eta etxaldez, zetik kauka lurralde menditsua da, herriska txikiez osatua dagona, eta hasi ziren ezagutzen zenbateraino zekiten, ez zekiten, hizkuntza hori transmititzen ez zen, baina irakaskuntzarako batez ere Hego Ameriketan bereziki oso zabaldua dagoen edukazion interkultural, bilingüe delako hori lantzen zen han ere. Eta hori zer da? Hori da, esango genuke, haur txikiekin etxetik hizkuntza bertakoa indigenoa egiten bali badute, irakasleak alegintzen dira ume horiekin hizkuntza hori erabiltzen, baina poliki-poliki lehen gaztelania azkar ikasteko balio duen sistema da. Interkultural bilingüe deitzen dute, baina bilingüetasun hori oso eskasa da. Dakitenek ez dute garatzen, ez dakitenek ez dute ikasten, eta gainera soilik indigenentzako pentsatua dagoen zerbait. Eta orduan, hemen ikusten dutena, esan dut, hemen danak ikasi behar dute euskera. Ez da bakarrik etxetik euskalduna direnentzako, euskerazko irakaskuntza. Beste alde batetik ez da bakarrik haurtzaindegian erabiltzen den hizkuntza, baizik unibertsitateraino ere heltzen da euskarazko irakaskuntza. Horrek guk ere nahi dugu hori esaten dizute, guk ere nahi dugu ez da erreza, baina esan nahi dut pixka bat zuzenean bizitzen dute zer den hizkuntza bat gutxitua eta txikia izan arren, modu duinean erabiltzeko bideak eukitzea, ez? Eta hala, hasi zen elkartruke hori, eta oraindik jarraitzen dugu, badira Euskal Herritik 10, 20 bat lagun, ni behin egon naiz, ez gehiago, baina ara joaten zara, egoten zara 10 bat egun, haiek egiten dizute plana, zer nahi duten zugandik, zaten zute, nahi dugu, irakaskuntza elebiduna antolatzeko programak zuek nola egiten dizuten erakutsi. Nahi dugu alfabetaziorako, zetik iztunak, nasaiu bez hitz egiten duten helduak badaude, baina idazkuntza oso gutxi landua daukate, baina nahi dugu idazten ere ikaste. Orduan horretarako programazio bat bideratu nahi dugu. Uste dut, hemen eskola bat ikusten da, neukanik beste irudi bat, bakaldu zait. Kontua da, eta aditu programa garabidekoarekin jarraipen bat dagoen bezala, Nasaiubekin ari geran programa honek esan bezala 11 urte edo 12 baditu hortarako Gipuzkoako Diputazioak, Durangoko udalak eta zenbait diru laguntza baditugu gure bidaiak ordaindu ahal izateko, eta baita ere han parte hartzen duten irakasle gai edo irakasle diren hoiek eta promotore edo hizkuntzaren dinamizatzaile hoiek joaten geranean gure ikastaroetan parte hartu dezaten, horre sortzen dituen gastu horiek ere ordaintzeko, nahi dut komplikatua eta nahiko fina den antolamendu bat eskatzen du, baina beti eurek eskatuta. Eta hango erakunde baten babesa eta oniritziarek. Ezin gera jun garai batean misiolaria joaten zian moduan, eta gaur egun oraindik ere Estatu Batuetan hain indartsua den Summer Institute of Languages o Linguistics egiten duena. Oso lan interesgarria egiten du, munduko hizkuntza guztiak katalogatzen ditu, baina hori ez da hizkuntza lankidetza, hori da hizkuntz katalogazio bat, hori ez da lankidetza. Orduan, lankidetza egiteko, esan dudan bezala, hainbat ekimen ari gera bideratzen, eta hau martxan dago, gure aldetik borondatez egiten dugu bidaia ordaintzen digute, baina gara joaten gara, eta hor badaude batzuk urte asko daramatzatenak, Andoni Barreña bat, Ane Ortega bat, eta beste asko, urtean behin edo bitan, 15 aldiak egiten dituzte, bertan eskolak, laguntzak emanaz, ez?
Eta zaila da, zetik funtzionamendua gurea eta haiena ez da berdina, eta zuk uste duzu hau martxan jarriko dut, eta aurrera joango da, baina ez da joan behar luken bezala beti, joan dan astelenean egon nolako bilera batean, han egon ziren bi, eta etorri ziren alde batetik, desesperatua zetik. Aurreko urtean ikasi zituzten guztiak, haiek kendu dituzte eta ikasle berria jarri dituzte, eta horren berriro, hasieratik hasi behar da, esan dut. Baina hori da, azken batean egin guk asmatu dugun, edo gure artean egiten duguna eta hizkuntza lankidetza komunitate horrek eskatzen duena. Badira beste hizkuntza eta hizkuntza erkidegoak Hego Ameriketan ari direnak beste lan batzuk egiten, ez da bakarra. Baina adibide bat jarri nahi izan dut, pixka bat ikusteko, azken batean eskubidea daukagula esatea eta dokumentu ofizialetan agertzeak balio du, baina atzean ekimenak behar dira, eta ekimen horiek badituzte bere berezitasunak. Eskola izugarrizko alor garrantzitsua da, Euskaldunok hori badakigu, Euskararen errekuperazioan eskolatik hasi ginela, baina beste lekuetan ere, eta ez dut uste bakarrik guk hori bultzatu dugulako, baizik eurek eskatzen dutelako. Izan ere, lortu dena, naiz eta zailtasun handiekin da, familien parte hartzea. Familiek beste eskola edukazion interkultural bilingüe deitu duten hortatik atera eta sortu dituzten eskola txiki guztiz murgilketazko hoietara umeak pasatzen dituzte. Bileratara etortzen dira. 100 pertsona bildu izan dira, ez dakigu nondikan etorri izan direnak, bilera bat egin delako, azaltzeko hemen eskola bat sortu behar da, zein interesatzen dut, etorri egiten dira. Eta hori garapena ez bada, esplika bezaitela niri zer den garapena, ez da? Orduan, irakasleen prestakuntzan eta hautaketan, gurasoak galdetu egiten dute, garai batean hortaz, galdetu eretzen egiten, eskolara joan behartzen, joaten ziren, altzenean joaten zen, edo etzen joaten, eskola hauek beste gauza bat sortzen dute, ez da? Promotore edo horiek ere ikusten dute eurek egiten ari ziren lan hori indartua dagoela, zetik eurek ere parte hartzen dute eskolatan, ekartzen dituzte pertsona zarrak erakutsi dezaten zer egiten duten, eta bar, eta bar. Bakizute Kolonbian oso txirrindulari ona daudela, baina uste dut adibidea badela. Gogorra, baina ezinezkoa ere ez da. Torri, gaitezen berriro, agenda 2030-era, eta esan bezala aurretik dagoen esperientzia horrek bultzatuta, 2015ean Nazio Batuek plazaratutako 17 helburu hauek beste zerbait beharra zutela ikusi zuten, eta hau abiatu zen 2016-17 urtean, Donostiako EASO Politeknikoan, Mikel Mendizabal bere garabide eta katedrako kidea da, bera ere Kaukan eta ibilitakoa, eta berak Donostiako klase hortan ikasleekin landu zuten, ingurumena eta horrelako gauza, eta tartean esan zuen dagoen, eta 2030 agendako helburu horiek lantzen ditugu, baina ez da hizkuntza agertzen, zergatik ez helburu bat gehiago, 17 gehi bat bezala planteatzen zen, horren ikurra eta irudi egin zuten, gero simplifikatu genuen ikur hori, eta hor ikusten duzuten 18. helburu hori planteatu zuen ja, munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrak proposamen gisa, hemengo erakundeek ere bere egin zezaten. Unibertsitateak, UPV-ek 2018an ja bere agendan sartu zuen, eta hemen dago pixka bat 18. helburu hori ikusten duzuten. Batez ere euskararen irakaskuntzarekin lotuta aztertzen du, zenbat eskola ematen diren euskaraz, zenbat tesi egiten diren euskaraz, eta hori dira indize edo
agendako helburu horren betetze sistema edo jartzen duena. Baina, egia da, unibertsitateak bere egin duela, 18an adierazten du, 21 beste testu batean ere ikusi dut, nolabait katedrak proposatutakoa onartu duela, eta indicators esaten duen hortan, alegia, zertan neurtzen da zenbateraino ari geran betetzen helburu hori, hemen ikusten da zenbat euskara irakasten den, ze portzentaia daen euskarazko kredituak eta zenbat tesi doktorala egiten den. 18. helburu hau beste erakunde batzuk ere bere egiten ari dira, eta, bueno, pentsatzen dugu Euskal Herrian horrek zabalkunde erreza izan beharko lukela, naiz eta beti ez den ala gertatzen. Badaude zenbait eskola, badago Euskal Herriko Unibertsitatea, lehen esan dudan bezala, badago BBK-kuna, badago lehendakaritza, badago unetxea, eta bar. Baina, bueno, orain, pixka bat, errepaso bat egin ostean, 18. helburu honi eta hezkuntza lankidetzari, nahi nuke, lehen ere aipatu dut eskolaren garrantziaz, nahi nuke hezkuntzara berriro etorri, pixka bat hezkuntzaren balioa edo rola aztertzeko hizkuntza gutxituen garapen indar bezala, ezta. Hemendik erreza da egiten zitzaigun, ikusi dugun bezala, ekimenak egin ditugu, baina pixka bat jakitun edo aditu edo arituen iritzi gehiago ere bildu nahi genituen, eta 2019an egin genuen bilduma bat, pixka bat munduko aditu garrantzitsuenekin, bai akademia lorrean, Susan Romain, Mosley dela, Wolf dela, barkatu. A ber, berriz. Zan edut, Susan Romainek Bangkokeko txosten hartan oso garbi hitz egiten zuen, lotura horretaz, hau da. Hizkuntza aniztasuna eta garapen iraunkorra oso lotua daude. Christopher Mosley UNESCO-ren munduko hizkuntza mehatxatuen atlasaren zuzendaria izan da, Wolf afrikanista ospetsu bat da, baina interesantea iruditu zitzaigun azken urteetan hizkuntzalari ospetsu eta oso jakintsua izateaz gain, alegia Afrikako hainbat hizkuntzaren deskribapen zehatzak egin dituen norbait izateaz gain, azken urteetan hizkuntza horiekin zer egin daiteke salbatuko badira, mantenduko badira, garatuko badira. Alegia, aldatu du bere ikusmira deskriptibista edo nahi bauzute zientifiko hutsa, soziolinguistikara eta oso artikulu interesgarria idatzi zigun honako, eta horrela beste lanak ere hor agertzen da baita ere Karma Junen, berriki hilden katalan hizkuntzalaria, ez da hemen ikusten, ez dakit nola joango nintzeke beraka. Berdin dio. Eta gero badira beste batzuk direnak nolabait leku ezberdinetako hiztunak, baina aldi berean aditu eta aritua direnak, dela Kamerunekoa, dela Mexikokoa, dela Cochabamba Boliviakoa, bakoitza bere lurraldeko hizkuntzarekin, daude Rabateko unibertsitatekoak Amazigaren egoera aztertzen digutena, edo Madagaskarreko malgatxearen egoerari buruz hitz egiten duena. Uste dut denak esanguratsuak diren gogoetak eta esperientziak ekartzen dizkigutela, sarean daude liburu horiek, lehenengoa originalean idatzitako hizkuntzan, eta bestea euskeraz, hemen dela gutxi euskara zerbitzuari esker argitaratu zena Euskal Herriko Unibertsitatean, sarean daude eta irakurtzeko errezak dira. Eta apur bat laburbiltzearren
liburu hortan datorrena pixka bat hiru ideia azpimarratu nahi nituzke. Ez dira berriak, baina nolabait oso errepikatuak eta oso indar handiarekin aipatuak agertzen dira. Ez dago garapen iraunkorrik herrien kultur eta hizkuntza propiorik gabe. Hori ezinbesteko baldintza dela esango digute denek. Jakina, ez genituen edonor ez genuen aukeratu lan hau egiteko, baina uste dut importantea dela. Eta arrazoiak garbia dira. Hizkuntza, komunitate hizkuntza baztertzen bada, komunitatea bera da baztertzen dena, eta alboan utzia gertatzen dena. Ez da, Susan Romainek esaten du, ez bakarrik, ez da hizkuntza horiek babesten ez dago bermerik hizkuntza horientzako, baizik eta agenda edo horiek berak severe compromise, esaten du. Bere balioa gutxitu egiten da, ez balin badute hizkuntza kontuan hartzen. Gero, emakume eta nesken menperakuntzara indartzen duen zerbait da, baita ere, lokian tokiko hizkuntzak ez lantzea eskoletan eta bar, zetik azken batetan eskola gutxien joaten direnak haiek dira, orduan ez dute ez erakusten zaien hizkuntza hori ikasten, ez zenurena mantentzen, orduan bazterketa oraindik handiagoa da, eta bereziki pairatzen dute emakumeek eta neskek, ez da. Eta horrela argudio asko. Eta beste printzipio importante bat, behin eta berriz agertzen dena da, hizkuntza gutxitatuen bizi berritzeko komunitatearen beraren parte hartze zuzena ezinbestekoa da. Parakaidesak ez dute balio, komunitateak berak hartu behar du bere gain. Hauek Camerunekoa dira, cuando las comunidades locales son el objeto y el primer beneficiario de las actividades de revitalización lingüística y cuando éstas se implican, se apropian del proyecto desde el principio. Las comunidades logran nuevas destrezas, aprenden a proteger y promover su patrimonio lingüístico y cultural y cambian su punto de vista filosófico. Estas destrezas están destinadas claramente a ejemplificar, impulsar y abastecer el desarrollo sostenible de la comunidad. Hauek oso esperientzi interesgarriari dira egiten, hauek biak hizkuntzalaria dira, baina bizi dira euren jatorrizko hizkuntzako komunitateetan eta komunitate horiekin batera ari dira lanean Kameruneko esperientzi hortan. Eta horrela, Mexikon dela eta Euskal adibidea ere sartu genuen, Pastarrikak idatzi zuen, alegia Euskal Herrian euskararen aldeko lana ez da bakarrik euskara salbatzea, baizik horrek balio ekonomikoa ere badu, eta hau ere pentsatzen dut hemen ez dela gauza berria. Eta azkenik, beste azpimarratu dezaketan, eta oso behin-baina bainoetan errepikatu agertzen dena da, bertako hizkuntzan oinarritzen den hezkuntza eleaniztuna eta kalitatezkoa. Ez edozein irakaskuntza sistema. Educación intercultural bilingüe joan den 50 urtean Hego Amerika osoan, o Latin Amerika osoan, izugarrizko indarra duen zerbait da. Baina oso da ahula, ez duelako populazio osoarentzako ziurtatzen hizkuntza gutxi horien irakaskuntza, baizik hizkuntza ofizialara azkarrago sartzeko bidea da. Eta, klaro, jendeak hizkuntza ofiziala ikasi nahi du, baina berea galdu gabe egiteko aukerak dira begiratu edo bilatu behar ditugunak. Oinarrizko baldintza hezkuntza eleaniztuna eta duina. Hau Wolf afrikanistak ere esaten du, uste dut hemen ikarri dudala nunbait. África tiene que liberarse de la dependencia neocolonial del conocimiento que se importa desde fuera envuelto en lenguas extranjeras y seguir un modelo global capaz para educar tanto en las lenguas locales como en las globales.
badakigu ez dela simplea erreza, baina hori egiten ez bada, ez gara ari eskaintzen benetan garapen jasangarria eskainiko duen eskola, ez da. Beraz, kezkak eta galderak sortzen zaizkigu, hizkuntza gutxituak eta hegemonikoak, eta internazionalizazioari buruz, ez dakit, hau ere internazionalizazioa da, hizkuntza gutxituak nola internazionalizatzen dira, azken urtetan migrazioari buruz. Immigrazioari esker, gure artean inoiz entzun ez ditugun hizkuntza dauzkagu, eta hori ere internazionalizatzen modu bat da, ez da? Diasporak ere pixka bat hortarako balio dute, batzutan literaturak ere, Nobel sariak ematen dituzte, ez dakit inork ezagutzen ez zuen hizkuntza baten idazten zuenak. Badaude, aukeratxo batzuk hizkuntza gutxituak internazionalizatzeko, baina, klaro, inglesak edo espainolak dituzten bideak ez dauzkago. Ona da, beharrezkoa da, zuek esango duzuten. Nik uste dut inglesaren kudeaketan, irakasleak aipatu ditun kontu horiek danak egia direla, dana bere alde duela hizkuntza horrek, eta esango nuke gure hezkuntza sisteman egiten ari den kudeaketan konpondu beharko genituzen gauzak ere badaudela. Ez dut uste dena ondo egiten ari garanik inglesarekin. Unibertsitatean ez nahi sartzen, hori zuek dakizute, ni ez nahi sortan ibili, baina hain iruditzen zait ez jakinarena edo akonplejatuarena 3 urterekin inglesa sartu behar hori eskolan, iruditzen zait ez daukala zentzurik. Inolako zentzurik. Inglesa ikasi behar da, ikasiko dute. Baina 3 urterekin, gure umeen 75% ez daki euskararik eskolatzen denean. Orduan eskolari ordu batzuk kentzea inglesezko laukanta ikasteko, iruditzen zait, benetan, ez dakit, ze kalifikatibo jarri, baina ignorantzia eta komplejatuaren politika iruditzen zait. Barkatuko diate, baina ez dut ulertzen. Beste gauza batzuk uste dut interesgarriagoak badaudela, eta barkatuko idazuten nire kezka bat horrela gaitik kanpo agian dagoena atera baldin badut. Mila esker zuen arretagatik eta jarraituko dugu hizketan nahi gozute. Eskerrik asko, eta orain galderak edo barrak egiteko tartea daukagu. Bai, Igone? Piztuta dago. Bai. Ez tentu. Bai, orain bai, ez? Bueno, azteko ohar bat, aurreko astean kimika fakultatean egon nintzelako, eta garapen jasangarrirako helburuak agertzen diren kartel horretan, gaineratuta zeukaten 18. helburua azkeneko karratutxo honetan, eta gure fakultatean ez, izan daiteke euskararen egunerako jardun bat, hori gaineratzea, bai, ikusgai egiteko, beti esaten dugu 18. eta ez da ikusgarria. Bueno, oso interesgarria iruditzen zait, azaldu kontatu duzuna, nolabait zuen proiektuetan eta dituzuen esperientziak direla, eta zeren azaldu dituzun komunitate horietako esperientzia batzuk eramaten gaituzte euskarak 70ko hamarkadan zuen egoerara. Orduan planteatzen zen, euskara oso ondo dago etxean hitz egiteko, baina ezinezkoa da fisika nuklearraz hitz egitea euskaraz. Orduan, hain zuzen ere komunitatea implikatu, zientzialarien komunitateak erabaki zuen, hori ez zera horrela, eta euskara baliagarria ez bazen zientzia saritzeko, hori gertatzen zela, hain zuzen ere ez delako erabiltzen, ordura arte.
erabiltzen hasi ginen, eta gaur egun unibertsitatean gai espezializatu guztiei buruz hitz egiten da euskaraz, hobeto edo txartoago, edo batzutan hutsune batzuk ditugu oraindik, baina uste dut nolabait implikatzen den komunitate horren beharra ahaztu zaigula momentu batzuetan, eta uste dut azkenean agintarien edo euskara zerbitzuaren eta eskuetan ematen du dagoela euskararen garapena, eta uste dut hori ez dela horrela izan behar. Oso interesgarria da ona ekarri dituzun 18. helburu hori nola aplikatzen den unibertsitatearen mailan, eta hain zuzen ere aipatzen duzulako euskarazko tesiak sustatzea hau eta beste. Eta fakultate honetan inoiz entzun izan dut, hain zuzen ere, helburu horren beste interpretazio bat. Eta hori zen, eleaniztasuna lortu behar duguna da, gradu bukaerako lan gehiago egite ingelesez. Gutxi egiten direlako. Orduan, nola interpretatu behar dugu hori? Ematen du, nazioartekotzearekin batera, ematen du, helburu hori interpretatu behar dugula, hemen, aritu behar gara hizkuntza guztietan. Ez daukat zer esan dekorik. Zuk ere horrela interpretatzen duzu, ez? Zerra dut nola aplikatzen den, azkenean euskara babesteko helburu bat izan. Besterik, beste galderarik, beste barri. Eskerrik asko. Gauden tesituran egonda, gauden lekuan egonda, hitz egiten ari naiz unibertsitate buruz, eta askotan nik pentsatzen dut ez dugula galdera egiten zertarako behar dugu. Hau da, galdera da, zertarako ingelesa. Zergatik nahi dugun ingelesa jarri honetan, horretan edo besteetan. Eta bakarri pentsatzen dugula, eta lehenen esan duan bezala, gaur egun adierazleen esklabu gera. Rankinetan egon nahi dugu. Eta orduan, haiek, adierazleek esaten digute guzti errekin behar dugun, eta ez alderantziz. Eta hori askotan pasatzen da. Eta, klaro, gu gaude egoera oso berezi batean, 3 hizkuntza dauzkagu, 2 hizkuntza, gaztelera eta euskera, eta ingelesa. Eta ingelesa sartu nahi dugu. Gainera, euskera hizkuntza gutxitu bat da. Eta hizkuntza gutxitu hori gaineaz nahiko egoera, asko hobetu da, baina guen dire kontu zibili behar dugu beraren ondoan. Gero daukagu beste problematikat ere fakultate honetan guk egin dugu, zientzia eta teknologia egiten dugu ikerketa, eta ordu ezagutza sortzen dugu. Ezagutza sortu behar balima dugu, hori zabaldu egin behar da. Eta hori zabaltzeko bide bakarra daukaguna gaur egun ingelesa da. Orduan dago hor tipologia edo eztabaida handi bat, eta nik askotan pesatzen dut. Guk zertarako behar dugu ingelesa, lehendabizi graduetan. Graduetan esan nahiko nuke, printzipioz kanpoko jendea ekartzeko behar balima dugu. Askotan beharrezkoa da. Baina ez dut uste gradu mailan hain garrantzitsua denik. Zeren guk ez dugu gerra horretan edo borrokan edo liga horretan jokatzen. Hau da, guretzako nik uste dut importantea dela gradu ondokoetan ingelesa eukitzea adibidez, ez? Eta hor, areagotzea. Guk hor programa bat egin dugu fakultatetik, nun gertatu zaigu orain gazteleraz ematen duten master horietan, zientzia eta teknologiakoak, esaten dute, baina zeintzu dira gure bezeroak. Gure bezeroak emangoak dira. Orduan, zertarako ingelesa sartu behar dugu hor. Guk esaten dugu, gu nahi dugu, gu problema zein da, gure ikasle asko kanpora joaten dela, Erasmus programen bidez, baina kanpotik ona oso gutxi etortzen direla. Eta guk usten dugu, gainera hori gertatzen da, ingeles gutxi dagoelako. Baina, beste aldetik alderantziz ikusten da, guk bezera daukagu, eta azkenan koste bat ematen digu, lana ematen digu, Davidek leheno esan duen bezala, danak prestatu behar dira ingeles, naiz
horko irakasle gehienak ikerlaria direlako ingelesaz aritzeko gaitasuna duten. Claro, orduan horregatik esaten dut, niri min gehien ematen ditana da zergatik egiten ditugun gauza. Gauzak egiten ditugula adierazleengatik, eta ez gure beharrengatik. Eta nik uste hori dela importantea saiatzea binipin aldatzea. Adierazleak ez daitezen gure nagusiak izan, baina baizik eta gure beharrak izan behar dutela nagusi gure eginkizunetan. Eta argi eta garbi ingelesa sartu behar dugu, eta euskera mantendu behar dugu, eta askotan problema dago. Eta horregatik, hemendik askotan esaten dena oso importantea da, nazioartekotzea egiten denean euskera kontutan egun behar da. Zen askotan gertatzen zaigu, gure unibertsitateko politika dela eta ikasleko puruen minimoa dela eta gerta daiteke, irakasgai batean ikasle asko eukitze euskeraz, gutxi gazteleraz, baino azkenean denon onerako zerbait kendu behar balima da, euskerazkoak entzea eta ez gaztelerakoa. Eta hori oso okerra dela nik uste dut. Bai, ezin dizut informazio gehiago eman, guztiz ados nago. Uste dut adierazleen menpe gaude eta inglesaren kontuan, beste hainbat eragileen menpe baita ere, alegia zergatik gurasoak daukate hainbesteko interesa euren umeak lehen inglesa ikas dezaten. Euskera dirudienez menderatua dago, eta orain inglesa sartu behar da. Eta horri uste dut dela, claro, inglesak baliabide asko dauzka propaganda egiteko. Eta ikusten dugu, bai merkataritzan, bai politikan, bai alor guztietan, eta hezkuntzan nola ez. Batetan lehenago inglesa sartu, eskola hori hobea dala adierazten zaigu, edo adierazin nahi zaigu, naiz eta inork ez duen hori frogatu. Ez da egia, frogatu ere frogatu da. Oso txikitatik hasi eta 11-12 urteak arte zenbat inglesa ikasten duten, konparatuz 2 urteetan ikasten denarekin, 12 urte haitu direnak ez dute 2 urte haitu direna, baino gehiago ikasten, 2 urte horietan fundamentuz gauzak egin balin badituzte, behintzat. Eta horrek esan nahi du, denbora pila bat galtzen dela euskararentzako eta inglesarekin balio handiegirik ez duten gauzak egiteko gurasoei, asko gustatzen zaielako, eta eskolai izen ona jartzen duelako, hau hirueleduna da, inglesa haurtzaindegitik, inglesa, nahi dut, horiek ez dira indikadore edo adierazleak, horiek dira bizigeran mundu honetan dauden indarrak, eta, klaro, internazionalizazioa guri inglesaren eragina ikaragarria da, baina gure eskolaren kudeaketan jakin beharko genuke baita ere helburua zein dan eskolarena, eta ez utzi, joera horren menpe egoten, askotan gauden bezala, zetik, izugarria da. Esker, neurri batean inozoarena egingo neuk, zein punturaino lehia dela ulertu behar dugu, eta zein punturaino, nola baita esateko, eleaneztasuna bera sortuko dago. Hau da, hainbat hizkuntza leku berean daudenean, litekena izango da nola bait hizkuntz guztiekiko portaera hobetuko dela neurri batean. Esan dut inozoarena, nola bait pixkat, ez da ziria sartzea, baina neurri batean bai. Gu, bai katedratik eta bai beste ikertalde elebilabetik ari gara aztertzen eskoletan gertatzen dena hain zuzen, gaur egun eskoletan hizkuntza mordo bat iristen delako eskolara. Eta hori, esaten duzu, nola kudeatzen duzu. Hori denok altxor bezala ikusten dugu, denok. Esan nahi dut, pixka bat, en fin, ez nahiz hasiko. Esan nahi dut,
hizkuntza bat gehiago jakitea ona da, hizkuntza asko egotea ona da, baina hori nola kudeatzen da. Orduan, hiru hizkuntzetan nolabaiteko gaitasuna lortu beharra legeztatua dago, beste hizkuntza guzti horiekin zer egin behar den, ez dakigu. Gutxienez, hor daudela, zeintzu diren, nortzu diren hizkuntza horiek hitz egiten dutenak. Eskoletan hori jakin, adierazi eta kontuan hartu beharko litzateke. Eta horrek, ekartzen du hizkuntza guzti horiek hitz egingo direla eskolan, eleaniztasuna denentzako ekarriko dela, segurazki besterik gabe ez. Baina, egia da, gaur egun, migrazioaren eraginez, eleaniztun asko daudela, ez bakarrik euskera, gaztelania eta inglesa hitz egiten dutena, baizik, horiek hirurak eta arabiera ere oso ondo hitz egiten duten lau hizkuntza hitz egiten dutenak, nik aurkitu inditut dendetan mungian esate baterako. Nik da jantzita, eta ni hasi erderaz, eta telefonoa aldatuko diazu, euskeraz daukat, jarriko dizut erderaz, ez daukat arazorik. Jarraitu dut euskeraz, etorri da beltzeder bat, eta harrekin arabieraz hitz egin du. Ostras, esan diot, zuzera gure eredua, esan dion neska horre. Eta, esan nahi dut hori, bai, eske gu hemen jaio ginen, Marrakesekoa gera, gurasoak bai, mantendu dugu. Osea, familiek zenbaterainoko indarra duten euren hizkuntzak mantentzeko eta hizkuntza horien komunitateetan egiten baldin bada zerbait hizkuntza horien mantentzeko, posible da eleaniztasun hori zabaltzea gehiago. Eta eskolak gutxienez altxorra den hori kontutan hartu behar du eta baloratu behar du ikasleak, ze irakasle asko eta asko badaude hori egiten dutenak. Kontuz, irakasle asko oso kontziente dira eta egiten dute, baina beste batzuk esaten dute, eskenik ez dakit ze hizkuntza hitz egiten duten ere. Etortzen dira 10 urterekin eta ez dakit ze hitz egiten duten. Eta ni ahalegintzen naiz, euskera ikasten edo erderaz, gazteleraz ikasten, baina ez dakit. Nahi dut, hor badago eleaniztasunaren kudeaketarako alor interesgarri bat baita ere, eta irakasle asko oso prest eta oso langile prestuak ari dira, barkatu, ere hortan lan egiten, bai. Eskerrik asko, ez daukago denbora gehiagorik, beraz hemen utzi behar dugu. Beraz, eskerrik asko berri ere. Zueri.